Kaixo, Gorka! Kaixo, Eugeni, egunon. Zer buruz? Bueno, egun otzontan. Hortza egiten du. Bai, fresko ez, hotza. Hortza eta egia. Bueno, garaikoa da, ez? Baina, Garaikoa da. Euskal Herria oso eugitsua da. Bueno. Bakigu, Gero eta gutxiago, ez da? Zorioneko aldaketa. Oida! Aldaketa zorionekoaren ondorioz. Edakit sekretatuko den klima aldaketa honek. Bueno, orain liburu bat atera berri da, ditzen da, ez ezagunerako bidaia, eta badirudi, denborak aurrera egina da, ez dakigula nora goazen da, nora jungo behar, ez da? Baina, bueno, positibo, eutxiko diogu. Baitasunen. Oida. Tolosako azera, Ez, gertukoa, Tolosatik gertukoa, orain daingoa naiz. Horrena, polita. Oso polita da, oso polita da. Nik uste, Donostian gaude orain, eta marko inkonparablea da, esate zaio Donostiari eta egia da, baina mendialdeko marko inkonparable bat bilatu nahi da, orain dainera. Ni baina Tolosan 10 urtez bizitakoa nahi, eta... Ni ez nekien? Bai, Ez nekien? txikita. Bida, ez nekien? Eta, bueno, no. Ez ginen ezagutzen? Ni Tolosan asko ibili naiz. Bai, Tolosan ere bizi izan du naiz. eta guai, nun bizitza. Guantxe momentu honetan, Balearrainen bizi naiz. Orain dainen ondoan dagoen beste herri zoragarri batean. Joa, zerbait aldaketa, zuek egugantzia bezala. Bai, ni ere ez ezagunerako bidaian. Gorka, Esan. zuekin agazo bat dakat. Nerekin? Bai, Zain da arazoa. esan diazu aldina. Baina hori ez da aitzakia, baina zenba gauza egin dituzu. Bueno, bizi garen ezkeo, ez? Zerbait egin beharko, ez? Bazu bezala. Zuk gehiago indituzu proportzioan 23 urteekin agian ni baino? Ez dut listio bezala junen, baina gauza asko egin ditut eta zorioneko sentitzen nahi. Bueno, egin dezakezun gauzarik handiena, beraz egin dezu dela zorioneko sentitzea. Oida. Etzea makala! Etzea makala, motel! Idazlea beste gauza batzuen artean edo. Bueno, liburuxka bat idatzi dut, baina ez naiz idazle konsideratzen, Nik uste dut idazleak diala beste batzuk. Ni naiz atrebentzia handikoa. Eta atrebentzia horren barruan, bururatu zait liburu bat idaztea. Eta liburuaren barruan abesti bat ere badago. Enteratuta nago txoritxiki batek esan dit, edo Tolosako txoritxiki batek esan dit, Juantxo Arakoman laguna ere bazeala, hemen izan dala, eta Juantxoekin batera abesti bat ere egin nun, baina naiz abeslaria. Naiz atrebentzia handikoa. Nolatan segurtatu ezan Juantxo Arakabakin abesti bat egitea. Bueno, Tolosa ingurukoa naiz, Tolosan bizi izan du naiz, eta bere, ezagutzen dudanez, eta abesti bat egitea bururatu zitzaidanez, zein esango nion, zein hobea Juantxo Arakama baino, beti behintzat nire kasuan laguntzeko preste egoten da, eta gainea humore honez, eta ondo pasarenun, eta egia esan, esperientzia polita izan zen. Eta gauzak deskubrituko zenitunez, musika munduko gauza. Bueno, ze ahots mugatua daukadan, besteak beste. Abesten. Entzun zaitu. Ikusi dituzu bideoklipen. Zuere atrebentzia handikoa zera. Bizitzen, zitako gaude bizitzen, Bueno, hoxe, esperimentatzeko, bizitzeko. Eta ez dago ona izan berrik, ez? Gauzak egiteko. Ni beti esaten, ni esaten noa abesten, baina gaizki ez da abestu izten eta punto. Hoi da. Entzun nahi dunak, entzun dezala. Eta nahi ez dunak, Azuketa zuen.
zaudelako. Nire bai, motel. Jasangarritasunaren inguruko zerbait egin duzu ere bai ez? Bueno, besteak beste, jasangarritasunaren gaia jorratzen dut, nire negozio berri honek, negozio berri honen helburua da, udaletxe txikietako kudeaketan edo nire ekarpentxoa egitea eta laguntza, ezta? Eta ekarpen horietako bat da parte hartzean laguntzen dut, parte hartze prozesutan, laguntzen dut gardentasun prozesutan eta baita ere jasangarritasunean. Eta askotan udaletxeak edo instituzio publikoak ari dira pauso batzuk ematen jasangarritasunean, baina herritarrok gure partetik ez badegu jartzen, errenka gelditzen dira iniziatiborik askotan, ezta? Eta horregatik, atera helburu hori pixka bat herritarren kontsumoare jasangarriago egiten laguntzeko edo nire adibide txarretik abiatuta, ze ni lagun batek esan zidan bezala behin, naiz konsumista transizioan. Orduan, iruditzen zait asko gaudela ni bezala transizio biren gauden konsumistak edo batean hartu gehanak gure egiteko moduak ez ezagunerako bidai hortan ez gaitula asko laguntzen eta gure egiteko moduak ez baitu galdatzen, nek ez aldatuko diela ere ondorengo belaunaldienak, ze erakusten da eginez, eta helduok ondo egiten badugu, orduan ikasiko dute ondorengo belaunaldiek ere ondo egiten edo beto egiten, eta baita multinazionalak, edo enpresa handiak, edo politikariak, edo ekonomiak, aldatuko bada behintzat, aldatu beharko du gualdatzen gehalako. Eta horti dator pixkat. Zuge ustez gizarteak zertan hobetu beharko genuke gai honen inguruan. Bueno, nik uste gizartea osatzen dugula norbanakoak. Eta orduan, hobetu beharko genuke agian gauza bat, norbanakoak hobetu beharko genuke barne motivaziotik abiatzen. Badirudi, kanpotik esan behar digutela zer egin behar dugun, bestela ez dugula egiten, ez? Horrein pandemiarik ere ikusi da, ez? Ez baldin badizkigute araua jartzen, guk ez dugu egiten. Araua jartzen badituzte, saiatzea trampa egiten. Orduan, gaude gizarte ez heldu baten bizikea, ez? Orduan, zerbait hobetu behar badugu da heldutasunean. Heldutasuna etorriko zaigu barne motivaziotik, hau da nik esatetik. Jolin, ondorengo belaunaldien bizitza arriskuan jartzen nahi geha, guk daukagun mundu honetan bizitzeko ikeragarrizko zortea, eta iruditzen zait, nire beste nintzen burua da, haien ama, aita eta familia. Eta orduan, haien ama, aita eta familiaren momentutik nik uste dut, tokatzen zaigula gure erantzukizunez aldaketatxo batzuk egiten hastea. Eta gehienak, mintzat hasieran hemen baritugun aldaketa pausoiek, ez dira hain zailak, eta ez dira garestiak. Bakarrik behar da borondatea, eta hori dago alfaltatzen. Eta esportu bat, bai gehala hori burutzeko, baina desmotivazio gainditzen digula, ez? Bueno, bai, desmotivazioak gainditze gaitu, baina nik uste aitzakiak gainditze gaitu. Aitzakia da benetan gainditze diguna, ez da aitzakia. Errezagoa da gauzak gainditzea baino gelditzea. Eta hor, nik uste zu txapelduna zehala, ez da? Hombre, zuzea marko baten jartzeko. Orduan, nik uste aitzakia erresagoa dela egitea baino. Eta agian ez da erresagoa, azkenean zailagoa da. Erresagoa da egitea eta kitxo. Hola. Kontuatu naz, mila gauza egin dituzela, baina mila gauza horiek leku berrera eraman nahi izan dituzela. Hau da, abestu egin duzu liburu bat edatzen mila gauza, baina beti jasangarritasunak inguruan edo hobetzeko inguruan. Bueno, hezkuntzaren inguruan agian, ez da? Ni irakaslea izan naiz 16 urtez. Orain abiatu den proiektu berri honen aurretik irakaslea izan naiz 16 urtez. Orduan, nik uste hezkuntzara edo erakustera hortara edo nire aldudan hortatik, humiltasun hortatik, baino
bai eramaten naula hezkuntzara. Bakizu gertatzen da, Eugeni. Askotan entzuten dut. Umei erakutsi behar zaie. Pedagogia egin behar da. Umei ez zaie erakusten liburutan eta eskolan klase magistral bat emanez. Umei erakusten zaie egunerokoan helduok daukagun jarrerarekin. Hori da, gizarte bezala erakutsi behar diegu. Eta horregatik pasaren naiz, agian, umei klase ematetik, helduen formakuntzara edo. Zaugatuk irakukoeta bat egiten, eta... Bila baina izketzen da, humore haue, hori irakubiet ikastola uste zenula, etzeundelako ados, umeei erakusten zaiena, edo murua, edo sistema, edo hogei komentatu duzuna, umeei prestatu behar diegu bizitzarako, ez? Nik uste dut hezkuntza sistema, berezikin Euskal Herrian, aldaketa batzuk norabide oso positiboan ematen ari dela. Eta orduan, nahiko gustora nago hartu duen, adibidez, nik lan egiten nuen ikastetxeak, oso norabide positiboa hartu du men hezkuntzari dagokionez. Norabide honean bai badago, baina lehen esan dizuan bezala, ez nago nahi ados da umei eskolan erakustearekin. Umei erakutsi behar zaie, kalean, gizarte bezala, askotan esaten da, familiak, ez dakiz zer, ikastolan, ez dakiz zer, baina familiak eta ikastolak saiatzen ari dira umei erakusten, falta dana gizarteak erakustea. Eta adibide garbi bat askotan erabiltzen detena. Ume japoniarrek ez dute zaborrik lurrea botatzen, ez dagolako heldu japoniar bat zaborra lurrea botatzen duenik. Orduan, hemen nahi baldin badegu, goxoki den da aurretik pasatzen ganean umeek zaborra ez botatzea, bagian zigarroa erretzen ari den heldu horrek zigarrokina botatzeari utzi beharko dio. Edo paper txiki bat daukanarek, edo tiketa kotxekoa daukanak, edo danadalakoak utzi beharko dio zaborra lurrea botatzeari. Eta orduan, umeak ikasiko du. Baina ikasiko du, hitzak esan duen bezala, erakusten dugulako, egiten dugunarekin, ez esaten dugunarekin. Zergatik, ume hori duten bere semea eta berriere erakutsiko die. Bai, baina ja erakutsiko die egiten duenarekin, ez esaten duenarekin. Hori da. Aizkotan ekintzetetik ere ikasten da, Ikasten da ekintzatik. Gero hanka sartzen dugu, horrek eramate gaitu, hausnarketa batera, aldaketa bat zure buruari proposatzea, edo batzutan egiten dugun bezala hanka hiru aldiz sartzea, Akats berdina errepikatzea. Ikastolan lan egin duzunez, ni pertsonaki oso txokatuta nago gauza batekin eta nahiko nuke zure iritzia jaso. Bota. Bota hotxa. Nik uste ezeketa ez dela ikastola eman behar etxetik lanu beharreko zerbait da ikastolakoaz ikasgaiak ikastera ez eta gaur egun nik uste guraso asko ez dute hori oso garbi, ez? Bueno, Eske, jartzeizkiazu gai batzuk benetan tripak ikutzeizkiatenak. Hezkuntza da bat, ez? Uste dut, elkar osatu behar dutela. Eta elkar osatu behar dutela, familiak, eta nik uste dut gaur egungo familiak asko saiatzen, nik eduki ditudan gurasoak, benetan asko saiatzen dira bere semeai alduten eta hezkuntza onena ematen. Etxetik hasita eta ikastetxean ere gainean daude zuk lana aldezun eta hobetona egin dezazun. Nik uste ikastetxeak ere aidiala saiatzen, batzutan errenka, bestetan errastaka, bestetan duten bezala, familiak bezala hankasartuz, egiten degunean nire irakasle izan naizenean askotan sartu dut hanka, eta barkamena eskatu ere bai. Beti ez ditut gauzak ondo egin. Baina saiatuta intentzioa nik uste etxeetan eta ikastetxeetan badagola. Nere teoria da, falta dela hirugarren hanka, dela gizartea.
Hau da, kaleak erakusten duena. Ez dakit edo, ez ditugulako kalea botatzen umeak lasai bereiek esperimentatu dezaten da, ez daudelako agian gure belaunaldian bezan libre. Edo baita ere, kalea ere ez dalako hain eredu egokia beti, ez da? Eta orduan hor bai daukagula ardura pertsonala bakoitza kalea ateatzen danean, baina izatakit, umei esateak gelan leku batean sartzen zeanean egunon esateko, baina askoz potenteagoa da, ume horrek ikusten badu, heldu guztiak leku batean sartzen geanean egunon esaten degula. Orduan ez du klaserik behar. Bizuelago bat dako, Ez, erakutzen nahi gehalako, erakutsi da egiten dezunarekin sortzen dena, erakutsi. Ez da esan eta errepikatu 1000 aldiz. Egin behar dezuna da, edo gizarte bezala egin behar duguna, leku batean sartzen ganean, egunon esan. Zerbait ateratzen digutenean, eskerrik asko esan. Edo zerbaitekin ados ez gaudenean, edukazioz desadostasuna agertu. Gero ez du balio gu klasean aitzea, erakusten beraiei nola desadostasuna kudeatu, kalea ateratzen diranean jendeak ez badu desadostasun hori egoki kudeatzen. Ez dakit esplikatzen nahi zen. Irakaslea. Arbela, falta zain. Horrena jarri arbela bat. Arbela, ikusten zinera uka. Honekin idazteko mukoa. Oida. Antekia ikusten nun. Bai. Zuela baina. Bai. Ez zenulako unibertsitatea junai. Bueno, banekin unibertsitatera noizbait jungo nintzela, baina 18 urtekin ikasketa, bigarren hezkuntzako ikasketak edo, bukatu gure garaiko. Kou! Zuk ez duzu zautu nire espaldeko nahi, kou! Bupeta, kou! Kou! Atxona batekin nahi zer elkarrezten ere. Kou bukatu nuean ez nekien ziur ze ikasi nahi nuen, baina banekin azan behar nula garai hortan nire burua topatu, nire burua maitatzen ikasi, nire burua ezagutu, nire mugako hartu, neukala hor barnelan bat egin beharra. Eta antzerkia egia esan oso aktore txarra naiz. Abeslaria bezain txarra. Baina antzerkia ikasteak bai lagundu ziala nire burua onartzen, nire burua maitatzen, nire mugak ikusten, gainditzen saiatzen, beste pertsonaitan sartzen zeanean, literaturak erakusten duzunetik, antzerkia. Izan da oso esperientzia, nik uste inoiz hartutako erabakirik onena, naiz da aktore izate hori. Beste bizitza batean beharko. Bai. Zegogai apogotatuko zuzu. Izugarri. Esan iazu. Claro. Pentsatzu zure burua onartzetik, zure burua maitatzeaz, oinarri hartu nun. Nire bizitzari aurre egiteko oinarri amantzean antzerkiak. Ez zenun udaletxean lan egin edo. Bueno, udaletxean voluntario. Izan nintzen alkate, baina voluntario. Ez neukan soldatarik. Herri txikitako alkate asko, ez naiz bakarra, herri txikitako alkate asko edo gehienak bezala. 8 urte egin ditu, baina aldi berean ni irakasle nintzela. Eta zen murzkoa da, nahiz eta hauek txiki batean izan, ordaindu gabe, alkate izatearen sentsazio hori nolakoa da. Ez dakit, sentsazioa lehenengo egunean, esan ziatenean hauteskundeak irabazi genitula. Eskairatan goratzen ez dudala, eskairatan gora nijoanean, sentsazioa zan... Ura, Dios! Horren sartu nahi. Nik esaten nuen Gorka, nahi dezuna egin, baino zerbait egin. Eta bigarren, nahi dezuna egin, baino ez kagatu. Ez kagatu. Kagetatik ikasten da, Ja, baina kontua da, herri bateko alkatea zenean, hanka benetan sartze baldin badezu, herritar guztiak zutaz, hanka sartu zenun momentu horregatik bakarrik. Gogoratuko dira zure bizitza osoan. Zer beren boa egon zinen? 8 urtez. Eta ikasiko zen. Bueno, bai, asko ikasi nuen eta gainera oso oroitzapen
ona daukat urte horietaz. Izan ziren momentu txarrak, erdizkakoak, hobeak, baina egia esan proiektu asko landu genitun, eta horren ondorioz, orain egia aholkularitza sortu da. Horrik hasi nula praktikan jartzen ari naiz. Orduan, beste esperientzia bat, beste norabide baten eman nahi, ez? Zegoen egia aholkularitza. Egia aholkularitzarekin ere oso gustua nau, baina oraintxe urtebete da, asteburu hontan, urtebete da pertsiana jaso nula, eta beraz lehenengo urteak dauzkan ezaugarriekin, ez? Tira, bultza, zure lekua egin, nahiko lanak topatzen, eta gainera pandemiaren egoera honekin, udaletxeak eta ez daude, daude COVID-aren gaiari erantzuteko, eta ez hainbeste, normalan bezala beste hainbat gaiekiko, baina, positibo. Leno galdetu, leno aztu zegoenetzea hueltatu gaitezen ikastolaga. Bai. Zer hemen duzu ikastolaga? Hombre, izan da nire bizitzako lanik onena, takit. Bai. Ez da, autoestima izugarria mandit. Askotan esaten da, irakasle gaixoa gaur egungo umeekin. Gaur egungo umeak santu batzuk dira, gure garaiekoen konparatuta, edo esaten da, eske gaur egungo gurasoak, nik izan ditudan guraso, 189 beti izaten da tartean. Sagar ustelen bat, ez? Baina 189tik gora oso eskerronekoak izan dira, beti oso ondo hartu naute, nik esandako jarraibideak serio hartu dituzte, serio hartu izan dituzte, ni oso eskertuta nago, bai izan ditudan ikaslei eta bai izan ditudan irakaslei, eta baita lankidei ere. Maitasun asko sentitu dut beti. Pentsa, 6 urteko umeekin lan egiten dezunean, gelara iristezea, eta nahi da atzoztua sarra juntzina norbaitekin ume hori horrengo gunean etortzen dizu eta kriston besarka da mate dizu. Horrezen balido du. Mundu osoa. Edo bi. Hori. Mundu osoa karratu da hori. Maite kapikatuta. Eta gurasoak ere bai, gurasoak benetan tokatu zaizkit oso guraso eskerronekoak eta nik behintzat beraiekiko daukekiko beti eskerrona eta maitasun guztia. Gaur egunero oraindik harremanetan jarraitzen du beraiekin, pentsa. Bai, oso polita. Oso polita da, baina nik uste hau zagutzen da gozotasun bat nun umeak ere jasoitzen duena nola baite. Karo, adibidea harreman horietan jarri behar duzu, ez? Hori da, lehenoko... Dauzkazun harremanetan, ez daukazu klase magistral bat eman beharrik, lehen esan deguna, bidetik, ez? Hori da, lehen komentatu deguna, egin ez? Claro, umeak irakaslea errespetatzen du, gurasoak irakasleari errespetua erakusten diolako. Eta berdin, alderantzizuk umeak zuera errespetatzen zaitu, zuberari errespetoz, zubera ere errespetoz tratatzen dezulako, ez? Orduan hor, lekzio gutxiago eta egunerokotasunean adibide gehiago. Jarri behar ditugu. Bueno, jarraitu dezagun hobetzen eta pixka umei erakusten eginez. Hori da. Gaurko titularra hori da, ez? Hola! Erakutsi eginez. Erakutsi! Polita! Ez da? Izen burua daukagu ja. Bueno, boka, mila esker etortzeagatik. Mila esker zuri, egia esan inorketzian hain entrevista honik inoiz egin. Eta batzuk egin dizkidate. Ez dit inorkain elkarrizketa sentiturik eta inork ez nau nire barruan enbeste ukitu elkarrizketatu izan bitartean. Mila esker zuri. Eskatzen dira, bidaiako diago, uso haunera. Aio!